Lanbide heziketa, nik uste dut oso interesantia dela. Gomendatuko nioke gustatzie ikastea dijoena. Hori da lehenengo puntue. Karrera batek dauken teoria pilo hori dana ez da egongo, baina ikasten dan teoria bizi guztirako teoria da. Eta dudaik gabe gomendatuko niokela pertsona bati. Ni Aritz naiz, eta 30 urte ditut, Azkoitiko eskola profesionalien ikasi nun, altzarigintzako goi mailako ziklu egin nauen. Nik diseinatzaile industriala naiz, eta gure ikasketa konplementatzeko nik uste dut alternatiba ona zala, altzarigintzako produzio eta montaje lanak ikasten die, bai, teorian eta praktikan. Teorian ikasten da, teknologiak, material ezberdinen aplikazioek, informatikako aspektu ezberdinek, betire, altzarigintza dedikautakuek. Praktikak ja, kurtsua bukau ondoren, nik banekien nondik noara joan nahi nun, hau da nere enpresa generau nahi nula, eta hemen, Astigarragako Line izeneko enpresan ibili nintzen makina ezberdinek ezagutzen pixka bat. Praktikak, esandako praktika burutu ondoren, joan nintzen Arrasatera, Saiolan izeneko enpresa batera. Saiolan da, inkubadora enpresaz bat. Eduki genuen oportunitate bat proiektu europeo baten bitartez eta Gipuzkoako, Arotzan Asoziazioen bitartez proiektu bat sortzeko. Pixkat zan, arotzgintza munduen, diseinuko sektore hau dana pixkat profesionalizatzea. Eta proiektu hau dana pixkat gaur egun bideratu dau informatika mailara. Aspektu praktiko oso ondo etortzen da, altzarigintzako mundu hontan. Baina makina baten aurrean jartzi ere oso esperientzia interesantia da diseinatzen ikasteko batez ere. Eta jakiteko zer dan produktu, biablie eta zer ez, adibidez. Azkoitiko eskolara joan naizen nien, bai eduki dut, apoio eta beti eduki ditu batiek zabalik. Gu lau neska genituen klasien, ez zauen, inongo ezberdintasunik ikasterako orduen eta tailerrien praktikan jartzerako orduen ez zan inongo ezberdintasunik egon. Bai, bai, nire lanposten neskak badaude, bai. Neska bat edo mutil bat nik uste dut guretzako berdin berdin zaigu. Lanbide heziketako eslogan bat esan beharko banu, esango nuke dela, praktikue eta lan munduekin dauken harreman zuzena. Berak lortu du, orain zuk duzu hitza.